Bueno, hau da, egon dela 3 bat urte hasi ginen, lan zen, eta Oiartzunen gertatu ziren, gerra hasieran gertatu ziren hainbat gauza, pixkat lekuak kokatu eta haik seinalizatu, eta haitan jarri ditugu panelak. Bueno, gu ez geha aurrekari, beste lekutan ere egin da olako iniziatiba bat, ez? Baina Oiartzungoa, nola, gerra hemen hasi zen, Oiartzunek bereziki merezi du, gauza asko ditulako erakusteko. Ez bakarrik tropak nundi noa ibilizian, kartzelak nun jarri zituzten, gizonan kartzelak, emakumean kartzelak, fusilatuak, lurrazpian aurkitutako gorpuzkien lekuak, gauza asko dago Oiartzunen. Orduan, 15 bat leku seinalatu dira, 15 dielako ez, askoz gehiago dira, baina pixka bat esanguratsuak edo jendea lekuan bertan sensazio edo zirrara hori sentitzeko lekuak 15 bat dira. Eta hor jarri ditugu panel batzuk eta bere QR-ekin informazio gehiago emateko, zati panel horietan testo pixka eta azaltzen da euskaraz eta erderaz, gazteleraz, baina QR-ekin informazio, bideoak eta ikusteko aukera dago. Bueno, bai, guk 15 puntua hoitatik igual azpimarratzeko interesa, dena dakate interesa ez, baina gehiena daukatenak izan liteke Oiartzungo kanposantua, kargatik Oiartzun kanposantun fusilatu zuten gizonezkuk eta emakumezkuk 1.000 gehiago, eta Gipuzkoan izan duzen bigarren herria Hernani ondoren gehienak hiltu zutenak, eta gero baita ere Iraurgon kanposatun bi fosa aurkitu genituen, eta gero baita ere Pikoketan fusilatu zituzten beste 8 lagun, eta hori izan duzen gerra hasieran. Bueno, herritarrak, informazio badute. Guk urte pila bat amazkiu, 19 urte amazkiu lanian, eta gure berri badute, eta iritsi geha. Jendeak zerbait badaki, baina oain behar duna da, erakutsi, nun dauden leku horiek jakitea, eta horren berri izatea modu errex batean, ez? Orduan, hemen daude, Joxonek esplikatuko du nola dan hau. Bai, hemen ditugu triptiko batzuk. Ok egongo dira, doainik udalan, momentuz udalan nahi duenak guztiak hartzeko. Eta hemen dago mapa bat, Oiartzungo herritan, non dozten kokatuak. Eta gero hemen, baita ere, daude 15 puntu horiek. Orduan hemen ikusten da, adibidez hau lehenbizikoa, Arizmende hau izango litzake, hasiera, eta hemen jartzen du pixka bat ze gertatu zen, eta gero QR-ekin, sartzen zea, patin txiki gure paginan barruan, eta han dakazu Arizmendienen gai guzti honen informazioa. Eta hau bezala, 15 puntutan. Eta, animatzen dugu, bai Oiartzun jendea eta bai Oiartzungoa ez dena, bisita egitea.